Zarautzera eraman nun, nik mukizatia. Eburu aldiona zen, kriston eguzkia, eta itxaso aldean, ase itxaskia, antxeaterako nun nik neukargazkia. Nik neukargazkia. Ointxe topau berri dut mamadu diarra, ezkondu inda eta oindeula senarra, zeloso jarri zaigu oin gure zeharra, eta beha postutzeko eman diot sagarra. Apa baina! Kimika ez zait gustatzen ez potasioa, futbola da neretzat nere pasioa. Tiktak hortxeari izan nere kasioa, jolaste hartzegoen nere nazioa. Pega! Bi ordu ez ez. Bueno, zuen hitza da, bila. Bila. Abila. Dadilla, Pilla! Silla. maravilla, Kakapilla! Ángel Villa. David Villa, Inutilla! Trausquilla. Isilla, Taquilla! Erretilla. Milla, Boquilla! Ovilla esan do, no estoy continuando. Boquilla! Horquilla. Opilla, Golpilla. Miribilla, Carretilla. Camamilla, Orgatilla. Didac Villa, Oatilla. Oatilla. Naaspilla, Vipilla. Atilla, Uno en la raya. Virivilla. Manzanilla, Verevilla. Pastilla, Trampilla. Chinchilla, Silla. Seguí. Epaileak egon dira. Bueno, oain puntua jarri eta segiako gelditzen direnak. Presioa. Urretxuta zumarran parranda jeitsi da.
Begira, erretira, gira eta bira. Hala ere Gasteizen egiten denik pira. Gaurkoaren ondotik igoko da dida. Urretxun ez daukagu, ez laku ez aintzira. Bani horregoten naiz irimoi begira. Eta goi herrialden dago mundu mira. Aia txalde guztiak olakok balira. Gaurkoan Fox taberna beteta xikira. Euroa eta dolarra baita ere lira. Norkia doaziko du Espainiko liga. Ez du hotzik egiten taken dudet xira. Etxe bat egiteko zimentu ta biga. Nafarroko herri bat ez ote da ziga. Nik txikitan banuen puxtarrita ziba. Ez dakit nun dagoen baina badarriga. Errima ona esan dek, aupa eta biba. Berriz ireki dute orain Altamira. Bertara joateko hartuko dut zidan. Hemengo jentuzakin ezin leike fida. Herrimen bila ainaiz tira eta tira. Eta retrovisoretik anindet mira. Kalozun abizena eta izena Frida. Aiodain hemen oiek hemen txebalida. Orantxe bat horrezek egin du lapira. Badakizue bihar Kakaizena irratiko urteurrena izango dela. Zuek herriko bi gazte zarete, bai, bi gazte zarete. Irratian irratsaio bat egitea eskeni dizute. Eta sexuari buruzko irratsaioa egitea pentsatu duzue. Badakizue bihar Kakaizena irratiko urteurrena izango dela, eta zuek herriko bi zahar zarete. Eta irratian irratsaio bat egitea eskeni dizute. Eta sexuari buruzko irratsaio egitea pentsatu duzue. Sexua gaitzat harturik, behar dugu eziketa. Alde bateruntza jira, eta bestera kopeta. Ez dezu inoiz asmatzen, tigrea eta kroketa. Entzunik esandakoa, ona zure aldaketa.
Gaitikan alde egin dugu, baina bakarra da meta, hemen batera gabiltza, sexuaren errezeta, ta zuk zer dakizu hortaz, erakutsi oidet seta. pozik geratu gaitezke, Ikasteko gaude eta. Hainbeste postura daude, badago hainbat aukera, hainbeste posibilitate, eta egiteko era, hainbeste itxurakeri, daude gure arabera, eta hainbeste iritzi, hartuaz denak batera, hainbeste dira ideiak, hemen gora eta bera, hainbeste gorputz biluzi, azkenean bat berbera, horren beste mikro eta impotenteen tankera, baina importantea hau da, gustora etorri gera. Baina botxanetik, egin dutenak, txamagatik. Badakizuenez, lehengo astean Euskal Herriko rally txapelketa hasi zen Gabirian. Eta zuek bertan kotxe barruan zoazten piloto eta kopilotoa zarete. Lehengo astean dakizuenez, Euskal Herriko rally txapelketa hasi zen Gabirian. Eta zuek bertan kotxe barruan zoazten piloto eta kopilotoa zarete. bagoaz errepidean, Atera ezazu mapa, zure esku handi hoiek, poltsikotik aterata, gerra ematen didazu, hor nabil beti tiraka. erori zait kamiseta, Kotxea ezin aparta, hau dugu bakriston mierda, zabiltza ematen lata, bueno bagoaz aurrera, nahiko gaizkita presaka, badator hortxe kurba bat, zapaldu zazu balaztan, berriz saiatuko gera, beste aukera bat badata. Azkar joan da kotxea, motorra daukagu bero, ta zer pasatuko zaigu, kotxe barrun gaudenero, gaude erdi zoratuta, jada gaude erdi ero, ta ia egangoaz gu, kotxea lurrean balego, galdua dugu kontrola, volantea juntzaitedo, soldadu bigera Mikel,
baina balio dunik zero. Zapalduko aldeu helmuga, Lehen postuan ez espero, baina gustora dabiltza. batera egonez gero. Zazpiko txikitik, zuentzako gaia. Zuek biok igerian ikasteko kurtsillo batean izena eman duzue. Zuek biok igerian ikasteko kurtsillo batean izena eman duzue. Gure ertzetikan begira, hau da hau izua, saltoa egingo nuke, bustigabenik burua, baina itoko banintza, hori ez da segurua. Ur mordoska bat tragatu, ta gelditu naiz itua. Baina ikasi behar deu, badegu meritua. Flotadore eta mangito, arnasteko tutua. Ni betaurrekorik gabe, utzi baidezu aztua. Gertatu behar dena da, aian zorpen pare zaldua. Ispiako kirotegin, uretan hasi naiz sartzen, urretsuko igeritokik, jende gehiegi da pilatzen, baina adore txukuna daukek, besterik etzan geratzen, txapela dezu arroxa, ez du gizait geratzen. Betaurrekoak nondituk, geratu zaizkitatzen, gordoka bat ematen dek, asko ari naiz saiatzen, orduan berriz ere, ibiliko ga bustitzen, palillo edo bombaz, estilo denak hobetzen.